bai esan? Kafe gehiago nahi? Badaukanekoa. Gaur kobratuko dugu? Kobratu balanian usten baiazu igual bai. Oandik horrekin alzabiltza? Nahizu kaferik? Laos, Peraider! Utziazu epakian, lanin behar dudala. Ei, azukre horti dago. Jo, ze gertatzen zaio oraingoan? Hilabete bukaeran. Bai, baina gaur bereziki erretxin dutan abari zaio. Lasai, neskak moldatuko gea, ez da telefono deiak osten zaizkigun lehenengo aldia. Niri gaur zakilixutek deitu dit aspaldiko partez. Zakilixut? Zein da hori? Lehen ia egunero deitzen zuenetako bat. Topatuko zuen un entretenitu, Zakilixutek? Nun pasako gorrek hemen baino beto. Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Bai, 3 dei segidan berriro behintzat ez dira errepikatuko. Ei, gelitze aldera aurreko asteko galeta hori, Usteet pare bat gehatzen diela, bai. Kontu! Ai, barkatu! Ez, barkatu, ez? Jo, baina zuzen den oran kautxik eta... Orduan orain erruan nirea da. Ez, jo, baina ni hemen nengoen eta... Eta? Eta zuranka hortzegoen hor zabal eginda zeunden, eska? Orduan orain ezin dut hemen, zure baimenik gabe, nire alua ireztatu, ezta? Bueno, zein dezut asteguan. Gauza askorik ez egia esan. Larunbat arratsalde osoa hemen pasatu nuen, gero lagunekin zerbait hartu, kanpoan afalduta, oiea. Bai, Axunek esan zian, beste taberna berri horretara juntzine dela, ezta? Bai, kuadrilakoekin joan ginen. Eta? Ondo? Oso ondo. Joaten bazarete, eskatu patata bixiak, sekula jalditudan onenak. Jo, ni beti jutegotan, baina, datorren asteburuan bat animatzen da. Eta zu garazi zemoz, asteburua? Asteburua berez beste gabe. Baina, oi bai, ostiralean jabetze eskolakoa bildu ginen eta oso ondo. Itaz, Bueno, berez trago batzuk hartzeko gehatu ginen, baina bakizue. Gauza bat da beste, azkenean elkartean afaltzen amaitu. Horrela bai. Eta gero Josune xaxatzen hasi zitzaigun, eta... Josune, ze arrarua, Bai, emakume guztioi lehenago edo beranduago puta etiketa jarriko zegula esaten zuen. Bera, hori egia da, egiten dugula ere beti puta, berdin dio gona luzia, gona motza de aman, inorrekin ez zoeratu edo askorekin. Hoi da, hortik zijoan. Eta mugikorreko aplikazio batetik ligatzen hasten bazara ere, puta! Masturbazioarekin ere, puta! Bai, gaina berdin uze esatezun. Bida, aurrekoan taberna batean egon, tipo batekin ligatzen, eta bihar super gustora, Bueno, bakizu, lehenengo musu batzuk, dantza, bat ez dakize, bueno, hoi bakizue. Bueno, esanion gero nintzala bere txera jungo, sekulako ez da izan genuen, bueno, bere kuadriakoak eta guzti sartu zian iskarrean. Bai, zer gertatu zen? Bueno, tragoa eskatu berri nun, kalimotxo bat, izotza eta guzti, ardo gorri napala, gero kentzen ez dien horietakoa. Bueno, hori non eskuar. Eta? Nion bota. Gainera, gero pentsatzen dugu arazoa geurea bakarrik dela. Eta ez, puta, kuadrilla bat gara. Nor eta gu. Puta! Aizu, eta kuriositatez, emakumeren batek deitu aldu inoizonea. Edo beti gizonak izan dira. Bela Ribero bai esan? Hau, Paxun, Mikel naiz. Ara, Mikel, aspaldiko, non sartu zara? Oporretan, ibili naiz Kantabrian. Batzuk bai bizi. Bai. Ta hasi behar duzu gaurkoan. Zerbait desberdina nahiko nuke. Gomendiorik? Ea,
Zuk barruko arropa eta lentziren asunto hori gaizki, ezta? Ez, hori ez. Hoi ere ez. Poesia erotikoarena? Ez naiz bani oso zalea horrena. Inoiz probatu alduzu bi pertsonekin aldi berean. Ah, ba ez, baina hoxe probatuko nuke. Primeran orduan, 3 musa. Inez, ekin eta ilargi! Anoa, berotu dira telefonua. Bai? Nor dugu telefonoaren beste aldean? Kaixo, ni Mikel. Kaixo, Mikel, moñoño. Zer da, zure lehenengo aldia? Ez, beno, lehenago ere deitu izan dut, baina lehenengo aldia da zuekin. Lasai, txapeldun, guk primeran zainduko zaitugu. Ni ekinen naiz, eguzkia bezain beroa. Eta ni ilargi, txantxa gutxi nirekin. Jarri 4 hanketan oraintxe bertan. Kaixo, Ilargi. 4 hanketan jartzeko esan dizut. Bai, ari naiz, bai. Ai, Mikel, gaixoa, politxaz. Zeinen gustora lastanduko nuken zure ipurditxoa. Melokotoia zala dirudi. Tori melokotoia. Ai, Mikel, ilargik ipurdia gorri jarriko dizu. Nahi duzu sendatzea? Bai, mesedez, bai. Zupatuko dizu? Bai, eman. Ai, ze ipurditxo goxua gustatzen zaizu? Bai. Mia, ipurtzloti barrena barruraino sartuko dizut. Gustuko duzu? Bai, ondo, oso ondo. Segi? Kendu paretik, nik lubrikatuko dut Mikelen ipurtzuloa. Bai, segi. Eta zuk, jan nirea. Bai. Ai, moñoni, ta ilargi aspaldietzen idala alako proposamenik egiten. Ai, nik miazkatuko dio, Mikel. Bai. Ondo zaude? Oso ondo nago, bai. Oso, Bai. Mikel, zabaldu ondo hankak eta zabaldu hobeto. Ipurtzulo hori. Bai, hor. Ai, ilargi kendu ni dauka, Mikel. Ez ni daukat, geldi hor. Zertan aiza, Mikel. Bai, hemen nago, bai. Mikel. Kendu hortik azkar. Bai, jan nirea, zeinena. Bai, nirea, Mikelena, ez, neria. Ekina, Ai, la ospera. Zer dezu, neska? Ui, badiru kontuak egin eta ezin pilak bukatu zezkio. Kalkulagailuaren pilak. Gaur egun denek eguzkiarriarekin funtzionatzen dute, ez? Nik behintzat neriari ez dizkio sekula aldatu. Bueno, ez dakit nun daukadan ere, baina... Laguntzarik behar Ez lase, moldatuko naiz. Gutxien. Hala. Hau ere bere garaian erosi nuen bat. Danak bateriarekin. Buruz egin banitu bukatuta zeuden dagoeneko.
Ze mouz? Ze mouz deiarekin? Axu, zure onera itzuli zara? Ai, badakizu diru kontuak eta ni... Lasai, urrengo astean ordainduta ere ez zer gertatzen. Horrek zen, erekin aserre jarraitzen aldu. Ez, baina azterketa garaian dabil eta ikasteko nahikoa landu. Banak orain izango ditu, eta gradua bukatzean ere. Horre, ez zebilen medikuntza ikasten? Bai, da, eta. Orduan behin oposizioa gaindituta, listo? Bueno, postua lortu egin behar dela Axun. Osakidetzan dituzten azpijokoekin, norbait pasako izkilo galderak. Elitzatik helenaldia izango, baina... Bai, egia da, kontaktua lortu egin dara. Baina behin postua lortuta ere, bizitza egina daukate. Gainera, ez dira zu bezain langile finak, egunero jota zulanean 24 zazpi, Hemen egun osorako lana da, Bai. Halere, bihar bertan lana lortuko balu postuko nintzateke. Bai, baina ez dauka bide erraza. Zenbatean gote dia beha bezala. Unibertsitatetik pasatu garen guztiok. Ba, hoxe. Baina, holako ikasketekin da ez dauka aukera? Aukera? Begira non nagoen, ni 4 urte pasatu nituen arte dramatikoa ikasten. Ta ze, erregeak sinatutako kartulina garesti bat besterik genuen lortu. Ta ez zuen beak sinatuko, Zigilu txopolit bat jarrita, aurrea. Orain modernizatu egin direla uste dute, imprimatu egiten dituzte zigiluak idazten zituen bekadun aurrezteko. Belarri bero bai esan? Bai, kaixo, masajista baten bila nabil. Hemen masajeak telefonoz ematen ditugu. Bai, badakit, horixe nahi nuen. Bai, momentutxu bat, Masajea? Pasaiderri. Primeran, olaiarekin pasako dizut, berari oilaia deitzea gustatzen zaio badakizu. Egun oso olioz beteta eta alaia, oilaia. Bale, oso ondo. Ze pertsonaia tokatzen zait? Bai? Bai, oilaia? Bai, ni naiz. Zer nahi duzu? Bueno, saltza bazu masaje beroetan espezialista. Bai, barkatu, beste gauza batzuekin den bilen. Bai, ni naiz masajista. Jartzaitez eroso, eserita zaude? Bai, ni aztego prest. Osondo, nondik hasi nahi duzu? Goiti berako bat, ni kompleto bat nahi dut. Bale, ea ba, eskuak olioz bustitzen ari naiz zure gorputzean zehar behar bezala alabaindu alizateko. Orain eskuak lepo inguruan jarriko dizkizut eta pixkanaka beruntz nijoa. Baina saldiazu musikai jarri behar. Bai, barkatu, despistatu egin naiz zu ikutzeko irrikaz nengoen eta. Hala, orain bai, eskuak olioz blaituta lepo inguruan nabil inurritxoak bezala. Bai. Orain elefanteak datoz bere pauso sendoekin bizkarrean zehar gora eta bera. Bai. Suge bat ere sigisagaka dabil beste suge baten bila. Bai, nabaritzen ditut, bai. Orain arrautz bat hartuko dut eta... Hartu bilak hartu. Ez, batekin nahikoa. Bigorringo dituela dirudi. Arrautza lepo gainean jarri eta... Klask. Segi. Bale, orain intentsitatea igoko dugu. Hori da. Bale, lepotik hasiko naiz, esternokleidomastoideoan atz potoloa sartu eta borobilak eginez, trapeziotik infraespinosaraino borobilak handituz, bizkarreko muskulu zabala pasa eta abdomen kanpoko muskulu lapranera iristen naiz. Hori, eman hori. Gerriari buelta eman eta abduktorei bisitatxo bat eginez, hankarteko tentsioak askatuko ditugu bulbo kabernosoa laztanduz. Agian pasain geha, Zera! Abixatu egin bergen nion gaixua.
Bueno, agian abisatuta hobe, baina horrela ikasi egingo dut, beste behin masaje bat eskatzen begute, jakingo du zer egin. Baize, lehenengo aldia da masaje bat eskatzen digutela, Bai, ez esango nuke. Bai, hemen gauza xelebra asko eskatu izkigute, baina masajea gaur lehenengo aldiz. Eta uste dut azkeneko aldia izango dela. Ez izan gaiztua. Eider, zemuz da masaje txua. Gaiztoa zeate ere, hori abisatin bar da. Ziur ondo juntzaizu. Ondo! Enekin ze xantze egin? Oilaia, benetan. Aizu, oilaiarena oso nahi izan da. Xuri, bururatu zaio, oliotik, masajen oliotik eta aia. Ulertuet. Nolatea daba. Bueno, pues mira, asera enekin ze xan, baina, bueno, gero anatomiako liburuak irikide. Bulbo cavernosoa. Bueno, dagoeneko gaurkoak egin ditut. Ni liburu artera noa, bingo zamaitzen dedan. Garazi itxion pixkat? Hori, hilabete honetakoa, Zuenak hemen utziko ditut, bai gainean. Garazi nitzurekin noa luzerako daukat hemen eta gombinola batzuk erosiko ditut. Ui, ez da odiruek? Ez, keba, lehengo astean bukatu genuen. Ba berriz ere jarri beharko dugu, ez? 10 euro, beti bezala? Bai. Vale, oso ondo. Belarribero bai esan? Aupa zuek, Aitor, Dorleta. Belarribero bai esan? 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 Uste dut gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ui, ez da odiruek? Belarribero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Aupa, Xun. Eta ikusi duzu, Belarribero, bai esan, beno, Gabon, Dorleta Urreta Bizkaia, ze pozal, linea erotikoa. Hombre, behar deuna. Behar dauna pixkat bixi poxa, hori da. Eta Aitor, bi abizenak esango ditut, Altuna Etxabe. Gabon. Gabon. Zorionak zuri ere. Ba, eskerrik asko. Enteratu gera gainera denetarik egin dezula, ez da hemen. Ibilega, saltza eta saltza. Saltza. Eta, noski, ekine, bestalde hortan, ekine atorra sagazte, kaixo. Zorionekoak gu, estrainu eguna daukagulako, eta argiz, astero izango duzue, hemen, 10 puntuan. Asteazken larun bat, eta igande bai mehatxu bat da. Belarribero, bai esan, hemen.
Hor nahi zaituztegu. Noski, astero izango dugu, zergatik behar dugulako, bixipoxa pixka behar dugulako, pandemia batetik gatozelako, epoka triste batetik gatozelako, Euskal Herrian inoiz ezalako ligatu, Euskal Herrian agian behar direlako linea erotikoak. Zenbat gauza behar dira Euskal Herrian. Hasi, Aitor, zergatik Belarribero bai esan? Sortu zen ideia pixka nahi gabian. Etorri zen pixkat ideia linea erotikoana eta altzula izan espazio oso komiko bat edo histori bat kontatzeko. Eta hola sasekinan, kuarriako 3 lagun, ni Uxue eta Uxue, hau idazten. Hasieran inorrek ez zuen uste bukatuko genunik, ingo genunik, hasiko gineanik, jendea bastante koinan hartzen zigun. Eta, eta zen Hernaniko udaleko sorkuntza beka bat, izen eman genuen, inongo esperantzik ez genuen, pandemia etorri zen Hernanie bai, pandemia bat egon tartean Hernanin ere, eta bertan bera gatz da proiektua edo. Eta gero kurtso horren bukaera aldea edo, udalak esan zigun bekaren zati bat irabazi genula, orduan bekatxo bat eman ziguten, eta bekatxo horrekin esan genuen, ez ziguten inoiz gehiago diruik emango gure zerbaititagatik, haseke aurrea. Eta holaxe hasi ginen. Holaxe hasi, eta gero izan zen, jada, taldetxoa zuek osatuta zenuten aktore bila hastea, ez da? Dorleta, nola jasa zenuen zure lehenengo dei hori eta esan, zer da, zertaz dijo hau? Nik batzen, Aitor jarri zan, harremanetan nekin. Ere izan agoatzen da, e-mail ezan, telefono zan, osortzan. Baina nik batzen, hori Hernaniko gazte batzuk geha, sortu dut ezakiz diru laguntza bat eman digute, bakizzer da. Bueno, eta bakizzer da, pasak idoia, eta sinitzen irakurtzen idoia, eta gustatzen pila bat, batetik ideia, eta bestetik nola emakumetasuna, gizontasuna eta sexua nola zeon eamana. Itzitzen oso inteligentia ziala Hernaniko gazte hauek. Eta gainera hori dena, eaman da, humoretik. Orduan itzitzen oso proiektu interesgarria. Eta nahi zen, bai. Eta gainera, emantzaten personajia oso politia zen. Inez. Eta... Eguzu spoiler pixka zine, Inez. Inez da aktore bat. Aktore asko eta asko bezala, dirudik eta lanik ez dakana. Eta nun aktuatzen du, linea erotiko hortan, pertsonaje desberdinak eskatzen dituztenian, horratatzen da bere aktore esena. Eta ibiltzen da kastinetik kastinea, eta gizzer, gero sexuare bai, moitua da, batetik, bestetik, orduan bizitza aurrera nahian da bilen neska aktore bat. Aktore bat, sexuaz taburi gabe hitz egiten da, ezta? Saiatu geha, egia esan, gidoia idazten egon denbora pilo bat, eta, karo, inoiz ez dugu alako ezerrin, geha hiru desgrazia da, esan nola, baina oso inteligenteak, Hernanikoak. Izan dugu Dorletak, hortik aurrea, baina ez genekin oso ondo nola tratatu gaia, eta beldurra asko matez dugu sexualitateen gaia edo lantze hortan, eta sexu estena esplizito batzuk edo egote hortan, ez da lain esplizito ere ez, baina hor dago. Abergatuko zegoen pixka, ranzio, berde, zikina, eta hori izan genuen beldur raundinetako bat. Beste, ez, beldur piloa genitun. Eta bastante pozigatu geha egia esan emaitzakin. Bai, planteamendua zen kapitulo bakoitzan edo sexualitateen bueltako gai batzuk lantzea, baina elkarrezketa, harrian ozkono elkarrezketetan, eta etxean dauden konversazioetan edo daudenak, eta gero aparte daude dei erotiko horiek. Bai. Dei erotikoak, zenbat gauza ikusteko badakit desiatzen zaretela, baina guazen hitz egitea pixka bat, pertsonaiak. Ze pertsonaiak egon badituzue hor deixente eta biktima asko, guazen pertsonaiak ikustera. Kafe gehiago nahi? Badaukanekoa. Gaur kobratuko dugu? Kobratu balanian usten baiazu igual bai. Oandik horrekin alzabiltza? Nahizu kaferik? Laos, Peraider! Utziazu epakian, lanin behar dudala. Azukre horti dago.
Jo, ze gertatzen zaio oraingoan? Hilabete bukaera. Bai, baina gaur bereziki erretxindutan abari zaio. Lasai, neskak moldatuko gea, ez da telefono deiak osten zaizkigun lehenengo aldia. Ez da lehenengo aldia, hor ja ikusten da ez da lehenengo tensioak, ez da Dorletak esatezun bezala, Dorletak esatezun bezala aktoren mundua eta hilabete amaieran iristen danean, komplikazio. Denbora oso gutxian grabatu dezue hau dena, lana, lantaldea, bikaina. Bai, ze 2 asteburutan grabatu gendun. Hombre, ensaioak eta izan genitun lehenago eta irakurketa testuan, ez dakit zer, baina 2 asteburutan. Hortxe jota fuego guztian sartuta. Bai. Lehenengo aldia, linea erotiko batez, ez da? Bai, uste dugu baietz. Izan zen oso azkarra guretzak grabaketa momentua da, asako ordu sartu genituen, sartze ginen supergoiz, atatze ginen superberandu. Eta, karo, gero izan, proiektua oso prekarioa izan da. Eta dago aurrea lagun piloa genitulako, jende pilo bat involukratu zalako. Eta gero, mugatu behar izan dugu, grabaketa ere, epe horietara, espazioan epeetara. Ensaioak ere esan duzu, peren gaintun 2 ensaio etxo, eta gero beste guztia zuekin zenuten aurrea, eta bai. Lehenengo zuk esan duzun 3 desgrazia eta desgraziatu hoien idea izan zena, gauzatu ikusteak, poza. Metxo bat? Kriston poza, bai. Ze izan da superluzea, meretzen hasi ginean, eta guain, 23 gaude hemen zuekin ez, izan da oso emozionantea. Bai, nire goatzen ez, aurkeztuko nun 2021 bateko azaroan, eta lehenengo aurkezpena izan zen, inguruko jendeakin, parte hartuzun jendeakin, pixkat, gure umian bataioa izango batzen bezala, eta izan zen gauzat oso emozionantea. Hernanin dena bere lagunak, dena zegoen argazkina fotoko, dena dotoren, gu ginen azkenean, xinplona, guapo eta danak. Pasagat, oso politi izan zen, jendia, txaloka, parrez, baiet, izan zen. Publikoa ere, guria zara. Lauratzean, baina, bueno. Ziztainako txalo zaparra da gazte honez. Baina, bai da, kristalan piden dugu, kristal jende piden involukratua, ordu pila bat sartu ditugu, baina atera zehoz eta oain ingo bagenu beste modu bat egingo genu seguru, baina, bai, oso pozik. Egindakoakin pozik, ekine bai? Bai, horre galdetu nahiko nioke, garbi geratu zegu, Hernanin, txotx garaia pairatzeaz gainera, sorkuntzak baduela tartea, eta posten gara, Gipuzkoan bereziki pozarren gaude, eta galdera, aitorri horrengo honetan, zein izan da erronka zailena edo gehien bete zaituena sortzaile gidoilari, produzio exekutibo, ekoizle, produkzio laguntzaile, marketing, harreman publiko, ate jotzaile, zein coach emozionala. Coach, eta ipatzea coach eta taldearen kohesio lan hori, Aitor? Gutzako, netzako, politena uste izan zala gidoia idaztea bea. Azkenean izalako oinarria bezala ez, baina egia, hainbeste ordu izan da, hainbeste denbora pilo bat egon ginen gidoiakin. Zesate genuen beste zer ez dakigu egiten, baina idazten gutxinez bai ez. Eta gero pasa genuen filtropioa pasa genituen, nahi genulako aktoren gana iristea zozea txukuna, eta fundamentuzkoa, eta luzatu zitzaigu pila bat ez. Eta ginean gu hirurak, nita beste bikideak, egunero, atxaldero, astebururo, horrekin bueltak eta izan da politena zalako autosuficiente bezala ginen idazteko, onke sea ondo gaizki, baina bakarrik algenun. Eta gero ensaioa, rodajea izan zen lokura bat, pasagun oso ondo. Eta inizioa izan da igual nahi urrutinak atzatzean ez dakit ez erriten orduan goreakin. Eta horri xue egontzan atope eta bai. Zuk esan duzu, talde handia elkartu zeatela eskerrak ere sortzaileak izatea gauza bada, baina sortzailez gain biktimak behar ditugu herri honetan eta horretarako lagun asko ditugu. Agian lagun izatea uzten dutena, momentu baten beste marroi sartu eta gero. Baina hemen ikusten dugu spoiler txiki bat egingo dizuegu, lehen atala ikusi baino lehen, eta zuen biktima horietatik lehenengoa, Nerea Arriola. Hori, eman hori. Gerriari buelta eman eta abduktorei bisitatxo bat eginez, alkarteko tentsioak askatuko ditugu bulbo kabernosoa laztanduz. Agian pasain geha, Baizera! Abixatu egin behar genion gaixua.
Bueno, agian abixatuta hobe, baina horrela ikasi egingo dut, eta beste behin masaje bat eskatzen begute, jakingo du zer egin. Bai, lehenengo aldia da masaje bat eskatzen digutela, Bai, ez esango nuke. Bai, hemen gauza xelebra asko eskatu izkigute, baina masajea gaur lehenengo aldiz. Eta uste dut azkeneko aldia izango dela. Ez izan gaiztua. Bulbo kabernosoa, normal. Horrek bero, jartzen zaitu. Seri okurritzen behar dago idaztea ere, eta grabatzea parrin gabe. Hori ere garrantzitsua. Oso zaila. Kabinan sartzen ginen bakoitzean, zen kabinetan ja dira deiak, eta zen pixka disparatuena, ez? Eta hor zen, behin gaina kabina erdi puskatu, ze pasatu. Bai, erori zan, zakeze, bai. Baina ondo pasatu, kabinan peratzen oso. Agian ez duzu pensatu, agian benetako linea erotiko bat jarri beharko dela, herri honetan? Horrozen ez. Aixu ni hortxe juntzaioa, zakini aukera honena dan, baina bai. Ondo. Eta hemendik aurrera, izan dezuen zoramen horrek, bigarren partea izango du edo zer aurrera begira? Ba, iritsi geha 23a arrastaka. Lertuta. Bai, lertuta. Oso polita izan da, baina gero guk azkenean bakoitzak ere gure lana daukagu. Eta izan da oso zaila, ez, konpaginatzea bat eta bestea, eta oso proiektu aparteko lan prekariotan gaude ere sartu, eta orduan karo izan da enkuadrea oso zaila. Azkeneko fase izan da herriz-herriko proiektzioak edo, eta izan da guretzat ere opari bat, jutea leku batea, espazio batea, udaletxe batea, gaztetxe batea, eta jasotzea feedbacka, baina egia nekatu gaitula asko. Kontatu anekdotaren bat, olako emisio horietako baten bat ola daukazuena burun. Ba, izan da oso desberdina. Herriaren arabera, publikoaren arabera eta espazioan arabera izan da oso desberdina. Baten serio egon dira, bat ere parrin gabe? Bai, eukitugu, bai. Horre, izan zen Endaian politena, nire guretzako, Endaiako gaztetxean, gaztez bete zen, zegoen dena betetak, kriston parrak. Gero polita izan, zestoako udala kantuelatu zuen, ostegun batean, pintxepotea zegoen, euria izun, eta ginean gu eta beste lau. Bai, oso polita ere, guretzat. Lagun baten denda batean bota genuen ere, bai. Eraman gaitu leku ezberdineta. Eraman zaitu, eta orduan Euskal Herria osotik mugitu zarete? Bai, egia gehienan mugitu gela Gipuzkoan, Gipuzkoan. Bai, kasi kanpora ez gehatea. Oso zaila zelako gutza, azkenean egun osoa suposatzen zigun, junda etorri ibiltze horrek. Eta gehienak Gipuzkoan mugitu geha, baina bai, polita. Bueno, badakigu, kapitulo guztiak kolpez kolpen emititu eta gero promozionatzen segituko dugula. Honek Euskal Herria zeharkatu behar duelako. Ze gaur egun sare sozialetatik ikusta ondo da, baina bertatik bertara, aipatu zu denda kulero dendatan, edo taberna ilunetan, ez dakit, parkean, horretarako akaso baliabide gehiago. Politaletzak guztartzea kuleroetan, taberna ilunetan. Guztartzea beti ondo dago? Bakizue. Hernanikoa naiz ere. Lertu duzu inteligentziarena. Beno, iruditzen mazaizue, zuen lana, lehenik eta behin eskertu. Beti esaten dugu, sortzaile kriston ederrak direlako gure herrian. Soxa gehiago behar, laguntza gehiago behar. Ondo legoke ez da? Bai, esan duzu, behin emango digute dirua guazen aprobetxatzea. Ja horrela hasten ditugu proiektuak. Behin emango digute, gehiago eman diezazuela. Mila eskerretortzeatikan. Zorionak, baina bigarren partea arnaz hartu. Hartu arnaza, lasai, sakon, eta gehiago nahi dugu. Eta zuentzat, hemen, Hamaika Telebistan, Primizia Telebistan, Bela Ribero, bai esa. Bela Ribero bai esan? Kafe gehiago nahi? Badaukanekoa.
Gaur kobratuko dugu? Kobratu balanean usten baiazu igual bai. Oandik horrekin alzabiltza. Nahizu kaferik? Laos, Peraider! Utziazu epakian, lanin behar dudala. Ei, azukre horti dago. Jo, ze gertatzen zaio oraingoan. Hilabete bukaeran. Bai, baina gaur bereziki erretxindutan abari zaio. Lasai, neskak moldatuko gea, ez da telefono deiak osten zaizkigun lehenengo aldia. Niri gaur zakilixutek deitu dit aspaldiko partez. Zakilixut? Zein da hori? Lehen ia egunero deitzen zuenetako bat. Topatuko zuen un entretenitu, Zakilixutek? Nun pasako gorrek hemen baino beto. Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Bai, 3 dei segidan berriro behintzat ez dira errepikatuko. Ai, gelitze aldira aurreko asteko galleta hori, Usteet pare bat gehatzen diela, bai. Kontu! Ai, barkatu! Ez, barkatu, ez? Jo, baina zuzen den horran kautxik eta... Orduan orain erruan nirea da. Ez, jo, baina ni hemen nengoen eta... Eta? Eta zuranka hortzegoen hor zabal eginda zeunden, eska? Orduan orain ezinet hemen, zure baimenik gabe, nire alua irezkatu, ezta? Bueno, zein dezut asteburuan? Gauza askorik ez egia esan. Larunbat arratsalde osoa hemen pasatu nuen, gero lagunekin zerbait hartu, kanpoan afaldu eta oiea. Bai, Axunek esan zian, beste taberna berri horretara juntzine dela, ezta? Bai, kuadrilakoekin joan ginen. Eta? Ondo? Oso ondo. Joaten bazarete, eskatu patata bixiak, sekula janditudan onenak. Jo, ni beti jutegotan, baina, datorren asteburuan, bat animatzen da. Eta zu garazi zemoz, asteburua? Asteburua berez beste gabe. Baina, oi bai, ostiralean jabetze eskolakoa bildu ginen eta oso ondo. Eta, Bueno, berez trago batzuk hartzeko gehatu ginen, baina bakizue. Gauza bat da beste, azkenean elkartean afaltzen amaitu. Horrela bai. Eta gero Josune xaxatzen hasi zitzaigun, eta... Josune, ze arrarua, Bai, emakume guztioi lehenago edo beranduago puta etiketa jarriko zegula esaten zuen. Bera, hori egia da, egiten dugula ere beti puta, berdin dio gona luzia, gona motza eman, inorrekin ez zoeratu edo askorekin. Hoi da, hortik zijuan. Eta mugikorreko aplikazio batetik ligatzen hasten bazara ere, puta! Masturbazioarekin ere, puta! Bai, gaina berdin ze esatezun. Bida, aurrekoan taberna batean egon, tipo batekin ligatzen, eta bihar super gustora, Bueno, bakizu, lehenengo muxu batzuk, dantza, bat egize, bueno, hoi bakizue. Bueno, esanion gero nintzala bere txera jungo, sekulako ez da beda izan genuen, bueno, bere kuadriakoak eta guzti sartu zian iskarrean. Zer gertatu zen? Bueno, tragoa eskatu berri nun, kalimontxo bat, izotza eta guzti, ardo gorri naparra gero kentzen ez dien horietakoa. Bueno, hori nun eskuartu. Eta? Enion bota! Gainera, gero pentsatzen dugu arazoa geurea bakarrik dela. Eta ez, puta kuadrilla bat gara. Nor eta gu! Puta! Aizu, eta kuriositatez, emakumeren batek deitu aldu inoizonea. Edo beti gizonak izan dira. Belarri bero bai esan? Hau, Paxun, Mikel naiz. Ara, Mikel, aspaldiko, non sartu zara? Oporretan, ibili naiz Kantabrian. Batzuk bai bizi. Bai. Ta ze behar duzu gorkoan? Zerbait desberdina nahiko nuke. Gomendiorik? Ea. Zuk barruko arropa eta lentziren asunto hori gaizki, ezta? Ez, hori ez. Hoi ere ez. Poesia erotikoarena? Ez naiz bani oso zalea horrena. Inoiz probatu alduzu bi pertsonekin aldi berean. Ez, baina hoxe probatuko nuke. Primeran orduan, 3 musa. Inez, ekin eta ilargi! Anoa, berotu dira telefonua.
Bai? Nor dugu telefonoaren beste aldean? Kaixo, ni Mikel. Kaixo, Mikel, moñoño. Zer da, zure lehenengo aldia? Ez, beno, lehenago ere deitu izan dut, baina lehenengo aldia da zuekin. Lasai, txapeldun, guk primeran zainduko zaitugu. Ni ekine naiz, eguzkia bezain beroa. Eta ni Ilargi, txantxa gutxi nirekin. Jarri lau hanketan oraintxe bertan. Kaixo, Ilargi. Lau hanketan jartzeko esan dizut. Bai, ari naiz, bai. Ai, Mikel, gaixoa, politxaz. Zeinen gustora lastanduko nuken zure ipurditxoa. Melokotoia zala dirudi. Tori melokotoia. Ai, Mikel, Ilargik ipurdia gorri jarriko dizu. Nahi duzuz sendatzea? Bai, mesedez, bai. Zupatuko dizu? Bai, eman. Ai, ze borditxoko xua gustatzen zaizu? Bai. Mia, ipurtzuloti barrena barruraino sartuko dizut. Gustuko duzu? Bai, ondo, oso ondo. Segi? Kendu paretik, nik lubrikatuko dut Mikelen ipurtzuloa. Bai, segi. Eta zuk, jan nirea. Bai. Ai, moñani, ta Ilargi aspaldietzen idala alako proposamenik egiten. Ai, nik miazkatuko dira, Mikel. Bai. Ondo zaude? Oso ondo nago, bai. Oso, Bai. Mikel, zabaldu ondo hankak eta zabaldu hobeto. Ipurtzulo hori. Bai, hor. Ai, Ilargi kendu ni dauka, Mikel. Ez ni daukat, geldi hor. Zertan aiza, Mikel. Bai, hemen dago, bai. Mikel. Kendu hortik azkar. Bai, jan nirea, zeinena. Bai, nirea, Mikelena, ez neria. Ekina, Ai, la ospera. Zer dezu, neska? Ui, badiru kontuak egin eta ezin pilak bukatu zezkio. Kalkulagailuaren pilak. Gaur egun denek eguzkerriarekin funtzionatzen dute, ez? Nik behintzat neriari ez dizkio sekula aldatu. Bueno, ez dakit nun daukadan ere, baina laguntzarik behar Ez lase, moldatuko naiz. Gutxien. Hala. Hau ere bere garaian erosi nuen, ba? Danak bateriarekin. Buruz egin banitu bukatuta zeuden dagoeneko. Ze mouz? Ze mouz deiarekin? Zure onera itzuli zara? Ai, badakizu diru kontuak eta ni... Lasai, urrengo astean ordainduta ere ez zer gertatzen. Horrek zen, erekin aserre jarraitzen aldu. Ez, baina azterketa garaian dabil eta ikasteko nahikoa landu. Banak orain izango ditu, eta gradua bukatzean ere. Horre, etzebilen ba, medikuntza ikasten? Bai, da, eta. Orduan behin oposizioa gaindituta, listo? Bueno, postua lortu egin behar dela, Xun. Osakidetzan dituzten azpijokoekin, norbait pasako izkilo galderak. Elitzatik helenaldia izango, baina... Bai, egia da, kontaktua lortu egin behar. Baina behin postua lortuta ere, bizitza egina daukate. Gainera, ez dira zu bezain langile finak, egunero jota zulanean 24 zazpi, Hemen egun osorako lana da. Halere, bihar bertan lana lortuko balu postuko nintzateke.
Bai, baina ez dauka bide erraza. Zenbatean gote dia bea bezala. Unibertsitatetik pasatu garen guztiok. Ba, hoxe. Baina, holako ikasketekin da ez dauka aukera? Aukera? Begira non nagoen, ni 4 urte pasatu nituen arte dramatikoa ikasten. Ta ze, erreiak sinatutako kartulina garesti bat besterik genuen lortu. Ta ez zuen beak sinatuko, Zigilu txopolit bat jarrita, aurrea. Orain modernizatu egin direla uste dute, imprimatu egiten dituzte zigiluak idazten zituen bekadun aurrezteko. Belarri bero bai esan? Bai, kaixo, masajista baten bila nabil. Hemen masajeak telefonoz ematen ditugu. Bai, badakit, horixe nahi nuen. Ah, bai, momentutxu bat, Masajea? Primeran, olaiarekin pasako dizut, berari oilaia deitzea gustatzen zaio badakizu. Egun oso olioz beteta eta alaia, oilaia. Bale, oso ondo. Ze pertsonaia tokatzen zait? Bai? Bai, oilaia? Bai, ni naiz. Zer nahi duzu? Bueno, saltza bazu masaje beroetan espezialista. Bai, barkatu, beste gauza batzuekin den bilen. Bai, ni naiz masajista. Jartzaitez zer oso, eserita zaude? Bai, ni aztego prest. Osondo, nondik hasi nahi duzu? Goiti berako bat, ni kompleto bat nahi dut. Bale, ea ba. Eskuak olioz bustitzen ari naiz zure gorputzean zehar behar bezala alabaindu izateko. Orain eskuak lepo inguruan jarriko dizkizut eta pixkanaka beruntz nijoa. Baina ez aldezu musikai jarri behar. Bai, barkatu, despistatu egin naiz zu ikutzeko irrikaz nengoen eta. Hala, orain bai, eskuak olioz blaituta lepo inguruan nabil inurritxoak bezala. Bai. Orain elefanteak datoz bere pauso sendoekin bizkarrean zehar gora eta bera. Suge bat ere sigisagaka dabil beste suge baten bila. Bai, nabaritzen ditut, bai. Orain arrautz bat hartuko dut eta... Hartu bilak hartu. Ez, batekin nahikoa. Bigorringo dituela dirudi. Arrautza lepo gainean jarri eta... Klask. Segi. Bale, orain intentsitatea igoko dugu. Hori da. Bale, lepotik hasiko naiz, esternokleidomastoideoan atz potoloa sartu eta borobilak eginez, trapeziotik infraespinosaraino borobilak handituz, bizkarreko muskulu zabala pasa eta abdomen kanpoko muskulu lapranera iristen naiz. Hori, eman hori. Gerriari buelta eman eta abduktorei bisitatxo bat eginez, hankarteko tentsioak askatuko ditugu bulbo kabernosoa laztanduz. Agian pasaingea, Abixatu egin bergenion gaixua. Agian abixatuta hobe, baina horrela ikasi egingo dut, beste behin masaje bat eskatzen begute, jakingo du zer egin. Bai, lehenengo aldia da masaje bat eskatzen digutela, Bai, ez esango nuke. Bai, hemen gauza xelebra asko eskatu izkigute, baina masajea gaur lehenengo aldiz. Eta uste dut azkeneko aldia izango dela. Ez izan gaiztua. Eider, zemuz konda masaje txua. Gaiztoa zeate ere, hori abixatin bar da. Ziur ondo juntzaizu. Ondo! Enekin ze xantze egin? Oilaia, benetan! Aizu oilaiarena oso nahi izan da. Zuri bururatu zaio, oliotik, masajen oliotik eta aia... Ulertu ez. Nolatea da, ba. Bueno, pues, mira, hasieran ekin zesan, baina, gero anatomiako liburuak irikide... Bulbo kabernosoa zergakoa atzera. Baina,
Beno, dagoeneko gaurkoak egin ditut. Ni liburu artera noa, bingo zamaitzen dedan. Garazi, itxuen pixkat. Hori, hilabete honetakoa, Zuenak hementxe utziko itxut, bai gainean. Garazi ni zurekin noa luzerako daukat hemen eta gominola batzuk erosiko itxut. Ui, ez da diruek? Ez, ke ba, lehengo astean bukatu genuen. Ba berriz ere jarri beharko dugu, ez? 10 euro, beti bezala? Vale, oso ondo. Barreterapiarekin hastea eta bitartean miren hemen belarrira esaten, ez dakit belarri berora, baino belarrira bai esaten, eske nire zona erogenoak dira, eta esan diot, hau jendek jakin egin behar du. Zintzira ba, zure zona erogenoak, miren, Gabon. Lagunak zinatelakoak, Gabon. Bueno, nik askotan esan dut, nire zona erogenoa belarriak direla, orduan belarri bero entzundakoan eta ikusterakoan, horretaz gogoratu nahiz ez, nik beti esan dut, niri belarria jaten didan arrek egina duela bide erdia. Eta hoi esan dut, baina lagun artean. Bueno, zuek ere lagunak, gaurkoz. Baten bat horrendikan telebistara pegatua dago zure belarriari moixo ematen, horrutziko dugu dena, ez da? Hoxe. Ez berdina da, ez? Ez idazu belarria jan edo ez idazu belarria jan. Bale. Itzi gabe utzi zaitu. Hainitzen pesatzen belarria jan, eta esan dut, jazta, bueno, en fin. Postulatzen ari dira bigarren temporadan parte hartzeko. Bai. Terapia egiteko moduan bat da, Bai. Ni benetan ari naiz. Belarria jatea? Web serie bat grabatzea. Bai, biak izan daitezke. Guazen ausartauak izatea, euskal pornoak gabezi asko dauzka. Pedagogia, berda. Neri gimnasia klase batean grabatu eta ia soinu banda egina dago. Miren horrela, nik uste dute proposamena, ez dela hain deserosoa izan. Aizue, badakizu pornoa, erotikan, behar asko dagoela. Lehengoan datu batzuk atera ziren egia da aur nerabe askori bilatu gabe ere, halako gaiak edo edukiak ateratzen zaizkiela batez ere dispositibo mobiletan, ez? Aurra aspertuta dago tori mobila. Eta horrek kalteak ere egiten dituela. Baina izue, pixka bat publiko helduago bati begira eta pornoaren alde ilunak aintzat hartuta eta zertari ditxinen. Hau dena, zan esateko, guazen euskal pornoa produzitzea. Helburua, euskal pornoa produzituko dugu, umentzat, ez. Euskal pornoa produzituko dugu, amateurrentzat. Badakizu naroa zer pasazitzen behin. Egu berri batzuetan, Facebookean estrainatu berri, oraindik ere oso inozenteki, halako batean pentsatu nuen. Egu berretako opari bat guztiei elkarbanatzeko, eta arakatzen ibili nintzen kazetaritza lan baterako. Porno ekoizle ezberdinak, ez euskaraz, euskarazkoak aurkitu nituen, baina gehiago pixka bat ez, badagoela nolabait porno jasangarri bat, beste balio batzuen gainean, link sorta bat, eta orduan Facebooken jarri nuen, egu berrion guztioi, eta topoaria. Eta horre, alako link sorta bat. Porno oparitu zen, no? Eta inoiz lortu duzun atsegin dut lehien. Bazit, ez pentsa, baina beste eragin bat izan zuen. Mila jarraitzaile gehiago. Benetako sare sozialen kanala izan zen, zeren alako batean nire belarrietara heldu zen, aizu, esan didate pelikula porno bat egiteko asmoa duzula. Eta nire baitan esan nuen, hau ez da izan helburua, baina noizbait, akaso, kolpez kolpek halako erronkaren bat ez gu protagonista, Ez egin ilusiorik. Ojo! Edo ikerketaren bat, edo ez dakik gai honi buruz zerbait egin barko nuke beraz. Ojo, Guardia Zibilana egin dugu,
Dena da posible. Humoretik bada ere ez, pixka bat balio du honek, edo? Bai, balioko du. En fin, goazen gaiz aldatzea eta goazen pornoaz, ez dakit zergatik, oso ondo. Esaten, gazteleraz, orejas de soplillo ere esaten da. Orejas de soplillo. Bueno, en fin, oso bero gaudenez eta giroa hain eder dagoenez, orain kogoka bat hotz botako dizuet. Edo ez, zegai polita, Primo de Rivera. Tan, atera dutela, bai, ez da, atera dute bere zulotik, beste zulo batean sartzeko. Eta zulotik ere, atera dira, halako espezimen bereziak. Bueno, zulotik ez dut uste, agerian daudelako, ez da, miren? Bai, ahi ez zaila etorreko seguruna epaileen agindurik aurkeztu daitezela ematera euren buruaren berri eta holako kontuak ez zaizkie iritsiko, baina bai, atera dira, daudenak atera egiten dira eta hor oso nabarmen gainea eta lotsagabe atera dira, bai. Gizajoa gainera, egun hauetan ez da entzun dugu, ez da? Gainera, bera, biktima bat izan zen eta fusilatu izan zen eta. Bai, eta hor analisi zintzu edo serio bat egitearren, egia da falangista trasnotxatu edo, bueno, ekil atalean aipamen pare bat egingo ditut, baina egia da beste behin ere erabaki politikoa tarteko Franco atera zuten, helikopteroan, gogoan duzue. Baina oraingo honetan beste, bueno, esan dezagun beste bide batetik, etzelako estatuburua, Franco estatuburua esatea ere, baina tira, protokoloa aplikatu da beste era batera eta erabaki politikoa tarteko. Atzean utziz, benetan dagoen nola baita esatearren arazo potolo handi zera hori erorien arana. 34.000 gorpuzkin enkofratuta, bai? Bertan sartu eta itzuloan zulatutako katedral hori horrela zurrez enkofratuta. Ze kristo ingo da guzti horrekin? Ze DNA frogak eskatzen dituzte, zuko 34.000 gorpuzkinen DNA frogak, akaso 100 urtetan edo milioi asko jarrita urte batzutan. Desmantelatu behar da, bai, ala ez, erorien arana resignifikatze hori posible ote da. Alemanian imaginatzen duzue, halako zerbait oraindik ere bizirik egotea, zuen hori guzti duzue. Basieratik ikusi dela hori ezinezkoa dela beste herrialde ustezko demokratikoetan, baina bueno, hor demokraziaz edo ustezko demokraziaz hitz egiten hasi beharko ginatek ez da, miren? Bai, kontra beti esan dela, ez, osea, gaizki itxitako zauri bat izan da. Bueno, eman nahi izan zioten Estatu Espainiarrari horrelako demokrazia kutsu zea bat, eta eman zuten aurreko guztia konpondutzat eman zuten, baina behin eta berriz etortzen zaizkigu konponduta ez dagoenaren seinaleak, eta oso nabarmenak dira. Esan duzu 34.000 gorpuzkin, 34.000 persona, historia, familia, ez dutenak bere zauri hori sendatu. Batzuek oso arro egongo dira agian bere oinordeko edo bere aurreko ura, arbaso ura hor egotetik, baina beste askok ez dakite hor dagoenik, badakite eta ezin dute etxera ekarri, orduan hor daude zauri asko isteko eta heldu beharko zaio noizbait. Duela gutxi, Fragaren izendapena, semekutxun edo ez da gizar izendapena atzera bota dute estatuko alderdi nagusiek, ez? Oraindik ere, herri honetan zauri asko dago, ez dena itxi eta heldu egin beharko zaio. Ez badute estatuan egiten gutxienez guk Euskal Herrian egin beharko dugu, guk aldugun neurrian, zauri horiek itxi beharko ditugu, familia horiei, persona horiei eman beharko zaie, merezi duten aitortzar, merezi duten goxotasuna, ez? Euren zauri hori benetan sendatu dadin aurrera egingo badugu. Ba, Jose Antonio Primo de Rivera, zuloak hartzea itzala eta orain ekin. Eta zuekin, erorien arana. Hoy ha dado comienzo el rodaje de La Momia 4. Los restos de José Antonio Primo de Rivera han sido exhumados del Valle de Cuelgamuros y trasladados al cementerio de San Isidro. ¡Venga todos! Bai, Lokiloren bersio falangistare ikusi dugu, egunotan
sare sozialetan. Ante la atenta mirada de 4 nostálgicos que por lo que sea pues no tienen nada mejor que hacer un lunes por la mañana a esa hora. Vaya que madruga, que por cierto eran 4 y a 3 ya los conocíamos. Estaba la señora que gusta de agarrar las manos de los policías. ¡Quiero ir a misa! Señora, suélteme la mano. ¡Señora! El señor que sostiene que es abogado y que le gusta hacer cosplay de legionario. ¡El honor ni se divisa! ¡El honor ni se divisa! Publicó la noticia de que se iba a ejecutar hoy la profanación de la tumba de José Antonio, pues espontáneamente falangistas de toda España y otra gente, españoles de bien en general, se empezó a movilizar por redes sociales, aunque todavía no se ve mucha gente, esperamos que sí vengan desde luego unos cientos de personas. Ikusi ditugu baita ere polizia espainiarrek karga ezberdinak egiten dituztela, izan Katalunian eta izan erorien aranean. Por supuesto, el falangista al que hemos apodado Suspiros de España. Soy falangista. Baina erorien arana benetan zer ote da? Sarkofago erraldoi bat, Frankoren piramidea, 34.000 personaren ezurrak bertan enkofratuta, oraindik ere 2023an posible alda. Y aquí vemos cómo la policía se ha empleado con una contundencia brutal, la misma que utiliza en cualquier otro desahucio, y seguro que ha identificado a todos los participantes para proceder a denunciarles por incumplir la ley de memoria democrática. Franco atera zuten helikopteroan. Bueno, pues nada, pues después de lo de esta mañana vamos a hacer recuento a ver cómo va la idea esa que teníamos de mandar a tomar por culo el Valle de los Caídos. Vamos a ver. Primo de Rivera, kotxean. Franco, vale, Franco ya está. Ponle una cruz. Primo de Rivera, está. Otra cruz. ¿Qué cruz nos quedaría? ¡Pum! A ver, señores fascistas que a lo mejor se sienten ofendidos por sacar a sus héroes de las tumbas. Vosotros también podéis hacer lo mismo con nuestros antepasados. Solo tenéis que coger el coche, parar en cualquier cuneta y mear. Malo será que no. Noiz baita argituko ote da, batetik, ezur horiek bertatik atera eta dagokien hilerrira nola eramango diren. Baina galdera garrantzitsuena, Euskal Herriko hilerrietatik gerra zibila pasa eta 30 urte baina gehiago igarota, Frankoren hilobi erraldoia betetzeko ateratako ezur guzti horiek, ugari baitira asko inork erreklamatu gabeak, nork bidali zituen, nork erabaki zuen udal hilerri horietatik euskaldun horien guztien ezurrak ara bidaltzea. Hori, gaurko ekimen galdera. Eta horixe, ze desberdin, ez da, irakurri daiteken, Mirenek lehen esan duen bezala transizio eza hori edo demokrazi hau, ez da, nola egintzen egun batetik bestera Franco hilosteko transizio ustezko hori, eta hori, konparatzen duzu, batean Portugalekin, Krabelinen iraultzaren urte hurrena izan dugulako, oraintxe, 74an izan zen, Krabelinen iraultza deiturikoa, badakizue, hoi ezaguna egin zen, emakume batek, soldaduei Krabelinak banatu zizkien hain zuzen ere, Celeste Martins Cairok. Banatu zizkien Krabelinak eta denak fusiletan jarri zituzten. Horretikan Krabelinen iraultza, emakume baten izena berriz ere, ongi gogoratzea, ze desberdin, 50 urteko diktadurari aurre egin zioten. Eta hori izan zen, ez da, amaiera hori? Bai. Kasu honetan, diktaduraren jarraipena delako gaur egungo daukaguna. Ez? Diferentzia nabarmena hortxe dago, nik hala ulertu dut, baina ez institutuan historia klasetan hala azaldu zigutelako. Hori da, ez ziguten erakutsi ere egin, ni naiz garai harretan bizirik zegoen bakarra, lantalde guztietatik. Ez genuen aipatu nahi. Bai, bueno, nire aipatzen dut, ez detelako lotsari horretaz, baina ez nuen bizioa, oraindik aurrera nintzelako, baina bai bizitzen nuela momentu harretan hemen zegoen
guztia da posible behin, baina gehiagotan aipatu dute hemen. Garai haiek ziren aldaketa badatorrenaren sensazioa zegoen, eta Portugalen ere aurre ikusi dezaket berdina zela zegoen sensazioa. Dena aldatu daiteke, dena da posible. Pariseko iraultzak mentalidadeak izugarri aldatu ziren, Portugalen, Estatu Espainiarrean Elizak izugarrizko boterea zuen, eta jendeak botere horretatikan askatu, kaleak hartu zituen, manifestazioak zeuden hemen Frankorekin eta hango diktadurarekin, dena aldatzea posible zela sentitzen zen. Zaten dute aldaketa bakarra edo zala, Portugal zala, oraindik ere Afrikan eta kolonia mantentzen zituena, eta Afrikan dagoeneko iraultzak zetozten, eta Espainiak berriz bere azken koloniak Marroko, Sahara utzia zituen, hori izan daitekela aldaketa, baina bestela gizarte motagatik eta horrela parekotasun asko daude, ez? Orduan bata gertatu zen 74ko apirilaren 25, San Marcos egunean, eta bestea etzen gertatu, etzen iraultzari gertatu. Diktadorea ohean hil zen, dena ondo lotuta, ez? Utzita. Hor ikusten da aldea, eta hortik datoz gaur egun Portugal errepublika bat izatea, izango ditu bere alde honak eta txarrak, hori eztabaidagarria izan daiteke. Eta Estatu Espainiarra inposatutako monarkia bat izatea, eta horrekin zauriak ez istearena eta horrela. Eta iraultza bera eta zer esan, zuk esan duzu. Iraultza klabeli emakume bat, jarri zitzaien izen hori, emakume bat hasizalako soldaduei lorea jartzen euren armetan. Baina ordurako soldadu gehienak bat egina zuten iraultzarekin. Kantu batek, edo bi kantu, bata gauerdia baino lehenago, abisu ematen zula bazirudiela baiez, eta bigarren bat, gauerdia pasa bezaila izter, Grandola Vila Morena, esateko baietz, abiatzea zijoala, eta kuartel guztiak altxa egin behar zutela. Eta hori lortu zen, esatu dute, 4 hildako bakarrik egon zirela, ez? Iraultza horretan. Gutako edozeinek sinatuko luken eredu bat, baina ez dezagun ahaztu, iraultzak ez direla beti goxoak, baina bazuten ezinbestekoak direla, orduan saiatu gaitezen iraultza egiten, naiz eta albadan musika eta loreekin izan. Bai, estilo kontua da, ez? Frantziar iraultzak. Bai, odol pixka bat arrotozun. Bai, lau etzian izan. Bai, etziren izan. Beste estilo bat olago itiberaz etorren beste estilo bat, kolpez kolpe. Aizkora zorrozten, tira, baina egia da. Eta nik asko eskertzen diote Mireniz, egia da, sare sozialetan harrakatzen hasita. Abesti horrekin topo egiten duzulako klabelina jartzeko une horrekin, topo egiten duzulako soldaduak nolabait iraultzarekin bat eginez, eta ez estatu kolpe fascista edo eskundar batekin bat eginez, ez? Txilen, Argentinan, alako, ez? Ze gauza muturreko horrak ikusi ditugun, tira, beste norabide baten eta gizarte hobe baten bidean izan direla, eta historia rezientea. Oso. Hau ere, institutuan nik enuen ikasi. Nik ez dut asko oroitzen, agian egun hartan ez nintzen joan, hori ere izan daiteke. Baina bizirik nintzen, bai. Esan dezagun, aldarrikatu dezagun beste behin errepublika bat, ez da izan daiteke. Errepublikaz Portugalen ari gara, errepublikaz hitz egiten ari gara Frantzia alden, batzuk agian gillotina batekin. Euskal Herriko Errepublika noizko? Euskal Herriko Errepublika aldarrikatzen dugu. Nik alata guztixen esaten dut, guri errepublika izateak ez digula garantiarik eman, ez dezagun ahaztu, Frantziako Errepublikak ekarri zuela justu euskaltasunaren aurkako izugarrizko oldarraldia, bertako eskubideen galtze izugarria, herri osoen deportazioak, berez Errepublika ez da garantia, baina estatu berri propio bat sortzen dugunean, mesedez aukeratu Errepublika, eta ez... Bueno, independentzia nahi dugu. Estatura hautatzeko bakarrik izugarrizko saltsa sortuko zen. Bueno, bestela Euskal Errepublikak. Grandola Vila Morena, terra da fraternidade. Eta beste emakume baten izena, Carmen Castillo Etxebarria, bera Donostiako giza eskubidan saritua izan da. Beraz, oraintxe egin dugu Portugaletikan Txilera, emakume bikaina. Honek gainera oraintxe urteurrena Salvador Allenderen heriotzarena eta 1000 gauza gehiago sari benetan merezia, ez da? Bai, eta giza eskubideen zinemaldiko urteroko aitortza horretan, Carmen Castillo Etxebarriari aurten zer aitortu diote. Azken 5 hamarkada hauetan, Txilen errepresioa bere azalean haragitan pairatuta, zerri heldu zion,
dokumentatzeari. Eta zer egin du hamarkada hauetan, munduan toki ezberdinetan gizarte justuago baten alde aritu diren mugimendu, gizarte, personak dokumentatu egin ditu. Zapatistetatik hasita, kontinente ezberdinetan ibili da, eta beste behin ere honek jatorri euskalduna dauka, egin batean mintzat. Bai, amaren abizena nabarmen euskalduna da, Txilen beste askok duten bezala, ez dakigu zenbagarren generaziokoa den, baina abizenak oso ezaguna egiten zaigu. Oso ezaguna egiten zaigu, eta hori da, emakume bat, Txiletik erbesteratu izan behar izan zuena, bere etxean sartu zirelako militarrak, bere bikotea hil eta beha zauritu zutelako, eta erbesteratu behar izan duzuen. Erbesteratze hori, Parisen bizi izan da urte gehien hauetan, eta erbesteratze hori eskaini dio beste zapalkuntza batzuek erakusteari eta aldarrikatzeari beste gizarte bat posible dela eta horren alde egin beharra dagoela. Horietako lanen bat, okerrez banago, amarekin batera egin du, bere azken lana uste dut amarekin idatzitakoa dela, eta, emakume bat bizi guztian borrokatu duena oso gazterik zela erbesteratu behar izan duzuen, eta bizi guztia horri eskaini dio, beraz, behingoagatik, giza eskubideen zinemaldiko sariarekin erabat ados, horrelako ibilbideak saritzea interesgarria delako. No han vencido, estamos vivos, aún podemos escribir la historia. En este 50 aniversario del golpe de Estado, no es el llanto, no es llorar, no es quejarse, es recordar con orgullo la experiencia de una democracia real, de un socialismo posible, que era lo que encarnaba el presidente Salvador Allende en Chile, ese pueblo que se constituía en el encuentro, en la creación de una comunidad de los sin comunidad, de los diferentes. Allí se vivió durante 1000 días una sociedad entera en estado amoroso, donde la igualdad se vivía desde adentro, no era solo la lucha contra la desigualdad y la injusticia. En ellos, esa experiencia nuestra, que ha sido ocultada, olvidada, dejada de lado, vamos a encontrar la fuerza, los ejemplos, la ética, el relato que nos permite hacer frente a aquello que pretende decirnos que no hay nada que hacer. Eta Donostiako giza eskubideen zinemaldian gaude, eta esan dugu saritua izan zen Carmen Castillo, bera protagonista, eta noski estreinaldi handia Euskal Herrian lehenengoz, 20.000 erle espezie ikusteko aukera izan baitzuten. Ekina? Alaxe da naro. Eta zer esango dizuegu ikusteko aukera izan genuela, eta gomendatzen dizuegula segi, eta pantalla handian ikusi, 20.000 erle espezia. Gainera, euskaraz justutxo gabiltzala, lasai, ze azpitituluak ere badituzue, gaztelaniaz eta euskaraz egindako ekoizpen hau zentzu hortan ere interesgarria iruditu zait niri behintzat. Eta hori izan zen, Esti Urresola zuzendariarekin, Vitoria Eugenia Antzokian bertan izatea. Laudioko zuzendariak izugarrezko erronka izan du, baliabideak oso justu, eta esan diezazuekegu filma, benetan, bate-bati etzunion, impekablea. Orain 3 buelta emango dizkiogu zuari, desioak bota aurretik. Que ese niño está muy confundido. Deja de estar confundido, ama, que tiene 8 años. De verdad, ¿no entiendes eso? Tiene 8 años, es un niño con una sensibilidad especial que está explorando, no está confundido. Itzela izaten ari dela gertatzen ari den guztia. Ez genuen espero, ez genuelako amestu ere egin, horrelako zerbait gertatuko zitzaigula. Hombre, oso ederra izaten ari da, ze noski, Berlinen estreinatzea adibidez,
ez dakit zerbait hobeagorik espero genuen. Uste dut ez dela, eta are gutxiago, hain esparru txikian, ezin daitekela liseritu hainbeste emozio eta ez dakit urduritasun, posak, hala ere, sentipenak dira mota guztitakoak eta esango nuke posa gailentzen dela eta eskerra, ez? Pentsatzen duzulako atzera begira 5 urteko lana dela eta hainbeste jende eta pertsona eta instituzio eta elkarte barkura sartu direlako eta hain eskertuta nago guzti horiei ze hori gailentzen da. Bueno, azkenean ikustu dut hori, zinema dela ispilua eta leioa aldi berean, ez? Eta nolabait zinemak islatzen duela errealitatean, nolabait, eta errealitatean gauzak gertatzen ari diren heinean, normala da ere zineman izatea horren islada, baina baita ere bada leio bat, igual urruneko errealitateak zaizkigun horiek ezagutzeko eta horiei gerturatzeko. Eta zentzu horretan uste dut oso naturala eta normala eta interesantea izan dela nik sentitu dudana, dela proiektua garatzen nijoala eta aldi berean gizartean ere paraleloan ematen ari zela beste ibilbide bat, beste prozesu bat, elkarrizketa prozesu bat, ikustarazte prozesu bat, eta azkenean topatu gara momentu batean onartu da aldi berean lege trans eta pertsona transen hainbat eta hainbat eskubide babesten dituen lege bat, eta pelikularen estreinaldia. Ez genuen inolaz ere olako eskenatoki bat espero, bada beste, gizarte moduan ari garen ibilbide baten adierazle bat. Entzun izan dizugu, nolabaiteko zor historiko bat badagoela trans kolektiboarekin. Hau, baieztapen sendoa da, erreafirmatzen zara pentsatzen dut horretan. Bai, noski, uste dut oso importantea dela adibidez lege hau onartu izana, naiz eta segurazki oraindik izango dituen hutsuneak eta garatu beharreko eta oraindik izendatu beharreko esparru gehiago babesteko beharra dagoela oraindik ere, baina noski horrek ikustarazten duena da orain arte pertsona hauek ez dituztela euren funtsezko zenbait eskubide bermatuak izan, ez? Eta horretarako garaia bazen, eta uste dut estanda hau hasi berria dela eta garamatzala beste estadio batera, ez? Eta beharrezkoa den estadio batera, non ezberdintasuna onartu eta naiz eta ez ulertu, baino errespetatu eta onartzeko bidea egin behar dugun, bereziki ezberdintasuna, balorea eta aberastasuna besterik ez delako, ez? Eta danok garelako ezberdin nolabait ere. Orduan, nik uste dut gainera generoaren eztabaidarako ere ekarpen handia dakarrela transmugimenduak eta horrek guztiak aberastu besterik ezen gaitu. Izan ere asko dira nolabaiteko errezeloa, beldurra adierazten dutenak, ez? Emakumeen privilegio inkluso edo eskubide edo gorak arriskuan jar ditzaketen, kasi, ez dakit, beste toki bateko personak izango balira bezala, ez? Hor beldur bat badago, eta beldur hori ere gainditzeko baliagarri izan daiteke, ez da? Akaso? Espero dugu baietz. Nik ezin dut ulertu eskluyentea den feminismorik, ez? Azkenean, bestea aipatzerakoan ari gara ahazten ere gu bestea izan garela beste momentu batean. Sujeto feminista ez dela arriskuan jartzen trans kolektiboak feminismoaren baitan ulertzeko. Gizarte bezala ere, ikasteke daukagu asignatura pendientea da ezberdintasun hori abarkatzen jakitea, alegia gizarte ez dela uniformea, feminismoa hitz egin dugu, ez? Baztertzailea ez den feminismo bat, baina gizarteak berak ere oro har badu, ez? Akaso asignatura hori oraindik ere pendiente? Bai, baina hobe da ahalik eta azkarren pilak jartzen baldin baditugu, ezberdintasuna hemen dago, esan nahi dute geroz eta mundu globalizatuago batean bizi gara, geroz eta gehiago elkar bizitzen gaude beste arraza, beste erlijio, beste ikusmoldeekin, beste identidadeekin, eta elkar bizitzen ikasten ez baldin badugu ahalik eta azkarren, arriskua dago, ze arriskuan gaude, espezie moduan, ez? Nik uste dut gertatzen dena da, ez ezaguntasuna dela gehien bat beldurra ematen diguna, ez? Eta ezagutzen ez dugun hori, beldurra ematen digu eta errefusatu egiten dugu, baino
pelikularekin behintzat saiatu izan naizena izan da ikusentzunezko esperientzia bat sortu non publikoak izan dezakeen aukera errealitate honi beste modu batera gerturatzen. Gerturapen prozesu hori beharrezkoa da gauzak ulertu eta bestearekin empatizatzeko eta hori uste dut behar dela. Quería hablarte de Aitor. Yo arriba en las colmenas lo veo bien. Me basta con que te sientes a hablar con él. Y si no, siempre puedes hacer como tu madre. Mira para otro lado. Nico, ¿tú crees que cuando estaba en la tripa de Ama algo salió mal? ¿Qué preguntas son esas? ¿Todo salió bien? Eta egunerokoarekin ere pixka bat lotzeko, ezta? Ze batzutan badirudi kontzeptu eta maila handiko jendak bakarrik uler ditzaken gauzak direla eta filmean bertan oso egunerokora badakar, ez? Eta askotan aurrak eurak ere nola infantilizatzen ditugun ere, ez? Aipatzen da eta benetan gainditzen dena edo transgreditzen dena edo aldatzen edo transformatzen den begirada ez dela, hain zuzen ere sujetu bezala hartzen duguna, baizik eta ingurua, ezta? Hori da pixka bat, ez? Fokoa hor jartzen duzu, ezta? Bai, hori izan zen elkarrizketetatik atera nuen ideia interesgarriena. Ze ematen zidan aukera pelikula pixkat zabaltzera eta besteak inkorporatzera eta interpelatzera koko bizi duen prozesu honetan, ez? Azkenean familia sistema bat da, gizartea sistema bat den bezala, eta familia edo sistema batean elementu bat aldatzen denean sistema osoa mugitzen da, ez? Eta kasu honetan familia da, baina uste dut ere gizarte bera ikus gaitezkela isladatuta familiako kide ezberdin hauetan eta danon prozesu bat bilakatzen dela nolabait. Ari naizena egiten da transizio baten kontakizuna, baina transizioa da harreman batena. Harreman baten transizioa non alde bietan ama eta alaba daukagun, ez? Eta ez dugu ahaztuko gainera, pixka bat hazi hau nolabait nunbait kokatuko badezakegu 2018arekin badu zer ikusia, inpaktu handia izan zen, Ondarroako gazten erabea, Ekai izena zuena, bere gutuna, ez, hedabide guztietan ikusi genuena, inpaktua handia izan zuen, baina akaso inpaktu hortatik haratago egiteke dauzkagun gauza hauek nolabait erakutsi nahi izan dituzu, ez, filma honetan, eta norberak ere bere sukaldean, bere etxean sentitu arazi. Bai, azkenean berak nahi zuena erabaki triste horrekin zan ikustaraztea, bere goaran zeuden ume eta gazten bizitzak ere hor jokoan zeudela, ez, nolabait, eta nik uste dut tamalgarria da, baina gizarte moduan batzutan bakarrik tragedien kolpekaz goazela aurrera, eta bere erabaki triste horrek bai suposatu zuen esnatze prozesu kolektibo bat uste dut, behintzat Euskal Herri mailan, ez? Baina Katalunian ere bere bezalako Alan kasua geneukan, eta uste dugu aurrera goazela, baina behitu, kasualidadez, pelikula Berlinen estreinatu zen egun bertan, beste kasu bat egon zen Katalunian ere, beste mutil batek bere buruaz beste egiten zuela, ez? Horrek adierazten digu, esaten duzuna, badagoela oraindik zeregina, eta aurrera jarraitu behar dugula, baina bai espero dut Ekaik hartu izandako erabaki horrek ez zaku utxean geratu izana, baizik eta behintzat ni bere mundura eta bere inguruko familietara gerturatzearekin sortu den alkimiazko bide honetatik atera den pelikula izan dadila beste elementu bat gizartean hitz egiten, modu baketsuan eta barean kontu honi buruz ere hizketan jarraitzeko. Azken eskakizun bat. Pantaila handira badator, lehen aipatzen genuen antzoki hau bere garaian akaso beste maila batzutako jendeari begira sortu zen. Gaur egun herritarragoak dira, zorionez zinemara joan gaitezke, badago aukera hori jendartera iristeko. Zein da Estibaliz Urresolaren mezua, Abejas filma ikustera datorren publiko zabal, mota guztietakoa izango da, zein da zure mezua, aurretik bidaltzen duzun mezua. Etor daitezela lasai, etor daitezela irekita, etor daitezela familia itzel honek, interpretazio bikainak dira ikusiko dituztenak, eta familia honen mundura sartzeko prest, edo hitz egiteko prest, alboan daukanarekin, edo behintzat bere buruarekin ere elkarrizketa pixka bat hasteko prest.
Que ese niño está muy confundido. Va a estar confundido, ama, que tiene 8 años. De verdad, ¿no entiendes eso? Tiene 8 años, es un niño con una sensibilidad especial que está explorando, no está confundido. Todas habláis y es muy fácil opinar, pero la que tiene 3 hijos soy yo. Zuek laguna naiz. Nien datormine batera. Lagundu nahi dizuet bestek ez. Zer dezu isiltasunea. Berlin, Malaga, Hong Kong, sari pila bat izan ditu ja 20.000 erlespeziak eta orain kiniela egingo bagenu zenbat eta zenbat geratzen zaizkion, nik uste ezingo genukela asmatu ere egin, espero dugulako zerrenda oso luzea izatean, eskak ez da? Alaxe. Hori opa diogu, bai, azkenean kontatu behar den historia bat kontatzen dulako, beraz, guk babestu baldin badezakegu, tori. Eta gora, emakumek ekoitzi zuzendu aurrera atera borrokatutako euskal filmak, ekoizpenak eta gora gu. Gora gu eta gutarrak, zalantzik gabe, zorionak. Eta beno, amaitzeko hitzein dugu, gaur kulturaz gain etorri gera, topera, eta bukatzeko pixkat musika, ez da? Izan dira, kontzertuak azken egunetan, eta besteak, beste zea maiz, ondo pasa genuen, ez da? Bai, egiako dabadaban. Egiako ja badaban, zu falta zinean, miren, beste batean izango da, gonbidata zaude. Zea maiz zuzenekoa zuentzat, datorren astean hementxe, aio!